nintzoinez. Trularalo laro laro, trularalo laro laro, trularalo laro laro, trularalo laro laro. Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina. Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina. Azer travesti parea, bera talden guzina. Maruxa kolektibo travestia 2019an jaio zen Mendillorren, jaiguneak espazio libre bihurtzeko helburuarekin. Iruñarreko eszena dinamizatzen daramatzate urte, eta oraingoan ere ikuskizun berri batekin datozte. Diana Lamarrana eta Rita Laberrita buru dituztela sormena eta aldarrikapenez betetako showa eskainiko dute. Lumak Travesti Fest bezalako proiektuen atzean daudenak dira, eta orain euskal eszena erreferente bihurtu dira. Ez galdu humorez, dantzaz eta aldarrikapenez betetako ikuskizuna. Askatu Palestina. Jotzen ez jakin, sentitzen naiz gallego. Naiz gaita jotzen ez jakin, sentitzen naiz gallego. Herritasuna noiz behinka, aldatzerik balego. Gaurkoan Maruxak taldea ezagutzera etorri gara, baina uste dut taldea zergatik eta hitz egin baino lehen, zergatik sortu zen hitz egin baino lehen uste dut merezi duela hitz egitea zer den Maruxak. Uste dut dalako jendeak ere ez dakila zehazki non kokatu Maruxak. Vale. Es que... Guri ere kostatzen zaigu kokatzea gure burua. Bai. Ze, hori, askotan, deitzen dugutenean lekuren batetik edo, azkenean jartzen dituzea ebez DJ-ak azkenak eta ez dugu gure burua ez da DJ bezala ikusten, gehiago identifikatzen gara gehiago talde izaera horrekin.
Naiz eta instrumentuak ez eraman, eta naiz eta ez egin kontzertu bat abesten ratu guztian edo, baina bai, Hibrido bat Bai, gara. eske, denetarik egiten Esperimentu dugu, bat, orduan, non kokatzen gara, plantatzen dugu, abesten dugu, zer gehiago, DJ-ak ara, de todo, orduan, Bai. zaila da kokatzea bai. Ez abeslariak baita. Hori da. Eta hori, eske egiten dugu show bat eta ez dakit. bai, gara Eta daukaden talde atearik. bat, LGTBIQ+, daudenak travestiak, dantzariak, denak gara kolektibokoak, hori bai, eta egiten duguna, ateratzen dena. basikamente. Bai, egiten dugu gustatzen zaiguna hartu eta nahastu guztia. Bai, hori Eta da. aurrera ateratzen dena. Eta hori da, Marusa. Bai. Eta orain bai, taldean noiz sortu zen eta zein helbururekin sortu zela errango zenuketen. Ba, hori taldeaz, 2019an sortu zen, eta, hasieran egon ginen bakarrik nire aizpa eta biok, Diana Lamarran eta ni, eta, gero, Aimar bai zegoen laguntzaile moduan, edo, ez dakit. Bai, taldea hasi zenean, gu azkenean gara Mendillorriko konpartsakoak Esteban, Joseba eta Irurok, eta hori, eta bai lehenago egon zirela beste talde batean DJ-etakoa, Bai. deitzen zirela Botulinak, Hori. eta hor hasi ziren, baina gero bakoitzak bere norabide hartu zuen, eta hor hasi ziren Marusak. Eta igual beharrik ez zegoen, baina azkenean kolektibokoak izanik eta hola travestiak gustatzen zaizkigu. Bai. Eta bazakit, txosnetan ez dira inoiz egon travestirik edo oso gutxi zeuden. Ze ikusten zen nola hiri handietako zerbait bezala ez zerbait hurbila bezala edo ez dakit. Eta baita ere, zegoen LGTBIQ+ giro bat potente Iruñan. Hori da, espazioak ez zeuden guretzako. Hori, eta orain, bai, lortu dugu. Lortzen ari gara. Bai. Akaso helburu horrekin sortu zen pixkat zuek ere kolektibo bezala zuen lekua egiteko eta ez? Bai. Igual? Bai, hori bai zen. Edo reivindikazio modu bat, ez? Bai, beti gaude reivindikatzen baita ere, hori baita ere da Marusak. Ezakit, nola izan zen taldea sortu zen lehenengo urte horiek, ez dakit nolako ibilbidea izan duen eta ez dakit nola baloratzen duzuen 2019an hasi zineten tinetik orain arte. Ba, oso ongi ez, harrera Ikasi dugu pila bat, bai, etorri zela pandemia orduan. Egin genuen 2019, 2020, lau bolo, osotara eta gero pandemia. Orduan, hor. Eta gero pandemian atera ginen abesti bat, Bai. Zein zen, no? Vente con nosotras, hori. Ja pandemian hasi ginen sortzen eta hola ezin zen beste gauza gehiagorik egin. Hori. Orduan, hasi ginen, oso ongi, baina, ja izan zen más diskreta. Bakarrik tabernetan, edo hori, Beti esaten dugu. gune txikietan, eta Bai. Eta zuek gehiago nahi dituzue gune handiak. Orain, bai. Orain bai. Orain bai. Baina etorri zen nahi gabe hori, osea... Hasi ginen hemen eta, pizkanaka. Sanferminetan jo zenuten. Bai. Hori baino gehiago ez dakit. Bueno. Atortxun joko dugu, así que... Bai. Niretzako adibidez hori da, nola... Nire helburu... Nora iritsi nahiko nuke, horra. Eta egon ginen baita ere 40 minutu roke. Bai, hori supera handi. Topa honan urrengo bi astetan. Ez dakit uste duzuen gero eta espazio gehiago dauden horrelako taldeentzat edo gero eta bisibilitate gehiago dituztela horrelako taldeak. Ez? Atortxun joko duzuela erran duzue, ez dakit
Jo, atortxun, 40 minutu, ez da, horrelako festivaletan, igual akaso lehenago horrelako espazioak ez zeuden, ez dakit, pausu aurrera bat eman den, ez dakit, sentido horretan, edo horrela ikusten duzuen zuek, edo... Bai, ez bakarrik kolektiboarentzat. Osa, emakumeak gustorago egoteko espazioak ere sortu dira. Ze azkenean txondak beti izan dira gizonetzako eta bere maskulinitatea erakusteko leku bat. Eta sortea dugu hori aldatzen ari dela. Baina, bueno, oraindik geratzen dago bastante. Hori, beteko. Baina, bueno, atortxurrok batean, travesti batzu, ja... Wow, logro handi bat da. Bai. Akaso zuen espazioa eta emakumeen espazioa honitzetan ere bateratzen direla errango zenuketen? Ez? Ja, gehienetan. Bai. Osa, kolektiboa eta emakumeak beti izan dira bide lagun. Bai. Eta zergatik euskaraz egiteko autua? Bueno, galdera hori... Zergatik egiteko edo ez egiteko, ze badakit hor tartean ere badaudela ez, baina... Adibidez, euskaldun berria naiz, beste Marusak ez da euskalduna, orduan, saiatzen gara beti bi hizkuntzetan, baina, bueno, azken aldian bai egia dela... Are garela sartzen, bai. Osa, herri mugimenduan beti ibili gara, basatakoa, konpartxan, dantza taldeetan gaude Marusakeko 4 pertsona. Azkenean, euskal kulturan ezi gara eta horregaitik. Nik uste izan dela naturala, ez da izan guazen euskera sartzera. Hori ez zen helburu bat, baina beti gaude erderaz eta euskaraz hitz egiten eta... Autu politiko bat dela errango zenuketen, edo Nafarroan euskaraz hitz egiten delakoz, eta zuek ere hori reivindikatu nahi zenutelakoz? A ber, ere, gure burua ikusten genuen txosna batean, beste lekuren batean ez genuen ikusten. Orduan, ja horrekin naturala egiten zaigu euskaraz egitea, ez dugu imaginatzen gaztereaz egitea show oso bat txosna batean. Hori. Eta bai, autopolitiko bat da, ze euskaraz egitea gainera Nafarrokoak izan da, Bai. Eta joten baldima gara herriberara egitera soa ere euskaraz egiten dugu. Bai, tuteran eta hori, bai. Tuterako txosnetan. Edo zein... Espazioetan ez? Espazio ez euskaldunetan, baina bai. Bai, adibidez, Esteban eta biok egon ginen dragalada batean, hori da festival, Bai, nola... Tabernetan... Bai, ez dakit. Travesti movida bat da. Eta adibidez, izan ginen bakarrenak euskaraz hitz egiten. Eta travesti guztiak dira, justo euskal herrikoak, baina denak erderaz hori bai. Bai, esan duguna lehen. Edo alotuta ikusten genuena travestiak direla hiri handietakoak, beti ez dute inoiz sustatu euskara edo orain arte baina. Orain ja hasi gara mundu travesti batzuk. Zer guai travesti euskaldunak. Eta, ezagutzen zaituen jendeentzat, ze musika mota egiten duzuela errango zenuketen? Edo ze musika mota jartzen duzuen, ez dakit? Denetarik, patxangeo, reggaeton, remember, euskalduna baita, euskal patxangeoa... Zuen ikuskizun batera joaten den norbait ze aurkituko du ikuskizunean? Musikaldetik, denetarik. Bueno, generalean, ez dakit. Justo show berri honetan euskara esan duguna, desente, hartu dugu autua politikoa eta dena. Egiteko, deituko da... Folklore travesti deitzen da show berria. Emango diogu euskal kulturari
ez dugu kritikatu, ez da, ez. Sartu ditugu travesti batzuk euskal kulturan kontekstu ezberdinetan. Orduan, egin ditugu nahasketa ezberdinak, ez dakit, saltagera batbianekin, ez dakit. Bai, nahasten dugu dena, bai musika modernoa, bai musika tradizionala, hori da. Bai. Mitologia. Bai, hartzen dugu, pues, zer da Euskal Herria bat denetarik, janaria, Euskal Herria eta sartu dugu soan, hasi. hori. Eta hori, musika tradizionalarekin, baina baita ere musika modernarekin, bai. Zerbait potente. Bai. Ez dakit beharren bat ikusi zenuten hau sortzeko, edo nondik atera zen ideia ez, edo... Begira, hasieran egin genuen proiektu bat, deitzen ziren folklore travesti, eta izan zen argazkiak, bakarrik argazkiak. Jantzita Euskal Herriko jantzi tradizionalekin, baina drageatutak. Hori egoten da gure Instagramen. Eta pasaden urtean egin genuen show berri bat, Pecados Capitales eta hori, un poco por ahí, eta pentsatu genuen en plan, ostri, zergatik ez dugu egiten zerbait gurea, eta hori esan gure espazio euskaldunetan, eta gogarela azkenean atera gara erraldoia dantzatzetik, euskal dantzak egiteaz... Ez que folklore gara, Marusaketik kanpo folklore gara, beti gaude euskal dantzetan. Orduan, hartu dugu gure beste mundua, eta nahazten dugu Marusekin. Ezagutzen ditudalako travestiak, zuen izenak? Travesti izenak? Bai, Rita la Perrita naiz. Gero bestea da... Nespatxa, Nipiki, La Maka eta Lati. Eta, faltatzen dira Zani, La Pili, Pili eta Diana la Marrana. Bai. Normalean, eta galdera zuri jake da. niri? Bai. Ai, ez ditut, beta horrekoak. Normalean, ez dira neskak ikusten travesti bezala. Ja, eske ni berez ez naiz travestia, ni naiz antzaria. Baina galdetu dudanean izena, bota duzu izen bat. Bai. Ja, La Piki, bai. Baina dena gara travesti. Gure taldean gara, hiru Bakoitza neska. bere nivelean. Gara hiru neska. Bai, ez da asko ikusten, eta ikusten denean igual, da más, King nola da? Drag King, bai. Baina ikusten da asko gutxiago, bai. Eta zerrek deitu zizun, talde honetan sartzera, ez dakit? Eske ni sartu nintzen pizka bat, izan zen pizka bat de cara, ¿sabes? Sartu flipas. Eske ni daiz sinvergüenza eta makare bai, sartu ginen biak elkar. Nola izan zen, sartu ginen estelario batean, en plan, baita! Eske guk lehenengo gauden Marusak ikusten, baina ez eszenatokiaren gainean. Orduan, hartzen genuen eta jartzen ginen eszenatokiaren gainean hor puntz dantzatzera. Bai. Eta azkenan esan ziguten. Ala, zuek gurekin egin nahi duzuena, baina dago abesti batzuk, venga, hemen zuek abestu eta bitartean gualdatuko gara, no seke, hasi zen pizka bat horrela. Eta ja hortik, Baina hori, eta bai zara travesti bat. Bai. Azkenean, jolasten duzu makillajearekin, hilarekin. Hora, saiatuko gara, eta pizkat gehiago, hasi maz. Egia da, igual aurreko zeuan egiten genula pizka bat makillatu, baina orain egingo dugu full travesti, bai. Saiatuko gara. Ordu haunitz makillatzen. Bai. Gehiago batez ere haueko, bai. Zenbat denboratan errango zenuke egiten duzula aldaketa? Hasieran bi ordutan, orain ja azkarrago egiten dugu. Irakatsi behar diguzue. Bai, Irakatsi behar diguzue. Ja, bai. Hori bai. No circo. ¡Ay, qué calor, mamarratza!
ánimo pues, que este año no hay San Fermines, ánimo pues, el año que viene tendrá que ser. Si no quieres marusas, no te hace caso nadie. Rum. Si no quieres marusas, no te hace caso nadie. Rum. En cambio, si las quieres, amigos a millares, rumba la rumba maricón. En cambio, si las quieres, amigos a millares, rumba la rumba maricón. San Fermín, fiesta famosa de los pamplonicas. San Fermín, de los navarros la gran ilusión. Venga usted, si de la juerga quiere gozar, pasará muy alegre las fiestas bebiendo y cantando esta canción. Un inglés vino a Pamplona por los Sanfermines, se alegró y en el encierro quiso correr, pero al ver a los bureles corriendo detrás, al momento le troca que litis y el hombre se fue pa' no volver. Mutico peña, esaten dute, Sanfermiña, kaldatu direla, hainbeste itxuras, hainbeste plantas, lusuzko gala ematen dutela, depresioak, zeborrakadak, zekitan bizit ofizialak, goratzapiak, bera borbatak, aurrera Sanfermin herritarrak. Entzun mutiko alaiak, estafeta karrikatik. Entzun eskatza alaiak, hemengo karrika dantza aitzindaria gara. Gure peña sortzen baitu girori jatorrena. Oye, ¿pero qué te has ido de pedo? Uy, marrano, zarrapastrosa. Ez dakit, hasi zenetik gaur egun arte, uste dut, ibilbide bat izan duela eta jendea berria sartu dela. Ez dakit nola izan den jende berri hau sartze hau, gehiamat gazteak zaretelako. Ez dakit, zerrek deitu zizuen, ez? Onat sartzera, taldean sartzera, edo... Ez dakit, zuen barrenean behar hori sentitu zenuten, edo... Marikoiak garela. Hori da, hasi, esagustu Osea, eske, gu gauden adin batean, pues, un poquito locas, horrela, orduan ikusten genuen drag batzuk eszenatokiaren gainean eta esaten genuen, aia que vamos. Nu guztiok arte eszenikoak gainera, claro, eske guztoko dugu eszenario bat asko, orduan ikusten genuen haueko, y decíamos, pues gu ere bai, no? Eta horrela. Bai. Eta zegoen momentu batean lumak behar zituztela antzari gehiago, orduan guk ezagutzen genituen alaitzen ikasi genuelako beraiekin. Eta esan genioa. Batxiler artistikoa. Orduan esan genien, oie nahi duzu etorri... Dantzatzera... Eta eraiek, osea, hasieran esaten Genien? Geni gezu. Norrek nori, nork. Aie guri. Aiek guri, Ziguten. Hasieran esaten ziguten, baina zer da hau, azaldu pixka bat, eta etorri entzaiu batera. Eta etorri ziren eta geratu ziren. Eta ja, pues aquí, orain zenbat gara ja sortzi. Sortzi, denak sortzi, bai. Eta gero, adibidez... Ni sartu nintzen pasaden urtean, en sí. Eta izan zen un poco, pues, de repente, ez nekien donde me metia ni nada. Baina esan zidan Aimarrek, en plan, esartu tal, lantzari bat behar dugula, tal, eta sartu nintzen, osea, sin más, osea, nekielako zer zen marusak, baina tampoco tenía mucha idea. Eta hori dantzari moduan edo ez dakit. Eta orain bai gaudela como más travesti edo ez dakit. Ez zenekin zertzen eta gaur egun zer dela errango zenuke? Osea, nekien zer zen, como talde bat, eta jazta, jorgetan ikusten nuen marusak, no seke, eta dantzatzen zutela edo DJ moduan edo lo que sea, eta ikusten nuen nire lagunekin, eta zen como, guau, que guai. Eta hori, ez dakit, gero Aimarrek esan zidan, eta jabarrutik ezagutu nuen zer zen marusak, baina sartu baino lehen ez nekien zehazki zer zen. Sartu eta geratu zeinan. Bai. Eta geratuko da. Lumak atera da lehenago, zuek zarete Luma Traves Fest antolatzen duzuenak, ez?
Ez dakit, Eta sortzaileak. ez dakit behar bat ikusi zenuten hau sortzerako edo ez dakit ateratzen ere como de la nada eta... Marusak taldean dena ateratzen da de lana. Baina, gauza da... Ideiak ateratzen dira beti juergetan, en plan, eta egiten badu. Baina ere izan zen ze, azkenan travesti mundua biratoaz unas malas pekoras eta, bai, oza, ez dakit, ez dago la... Baina maite Orduan, Iruña, maitasunarekin. ez ginen lagunak travestion artean, ze bazeun como esa barrera y esa competitividad eta gu ez genuen hori hola ikusten. Ja, a ver, Eta bite irakatsi dute hori telebistan, norbeti draben arteko batazka. Bai, orduan... Hori baita aldatzen dugu. Eta hori, bai, ideia zen horretarako, Iruñeko den Nafarroako travesti guztiak elkartzeko eta ezagutzeko hori, en plan, hay más vida después de la peluca. Laguna gara, bueno, lagunak edo compañeras, edakin nola. Hori laguntzen gara gure artean, todo. Bai. Polita da ez, hori, osea, ideia horretatik sortu zena, gaur egun errealitate moduko zerbait izatea ez? Hori. Eta ez egon zen ezer Nafarroan travestirentzako, ez. Orduan baita ere, izan zen, beste apostu bat. Beste apostu bat, bai. Zerri kantatzen dio zuela errango zenuketen, zuen abesti propioak sortzerakoan edo ez dakit gai konkretu bat duzuen beti buruan? Lehenengo abestia izan zen gure historia, Rita la Perrita eta Diana la Marranaren historia, eta bigarrena adibidez izan zen Talo de Sistorra. En plan, pues porque... Pues porque sí. Bai, en plan, ze gertatu zen oinez batean, en plan... Talo bat nuen eta... Bai, historia, banetazkoa da, gainera. Ba, hori. Eta gero, ranroberran, eta... Bueno, nik uste gura besti potententariko bat oraindik ez dela atera, hor bai egiten dugula. Bai, atera da. Aterako da. Aterako da. Bai egiten dugula kritika gehiago ez, edo bai kantatzen diogula zerbaiti. Bai, oza, esan duguna lehen tradizioa izateko, moldatu behar dela garai, eta bizirauteko moldatu behar da garai berrietara. Eta orduan, zegin dugu, hartu Tapia eta Leturiaren abesti bat, jarri tekno moduan, grabatu autotunearekin, aldatu estrofa batzu. Eta haiek gurekin. Hori da, haiek grabatu dute autotunearekin. Eta eguneratu dugu letra pixka bat, eta hori. Eta gelditu da, ja ikusi alduzue. Bai. Zen errepertoriotik edo showetatik kanta bat aukeratzeko eskatzen baldin badizuet, bakotxak bat, berdina izaten alda, baina bakotxak bat aukeratu behar du showetatik edo zuen kanta propietatik edo nahi duzuena, baina kanta bat. Ni kompostelak gara. Ja, eski, klaro, gure abestia... Edo berdin zait, zuen showatik kanta bakarrak, batekin geratu behar zarete. Ni kompostelak horromesa da, niretzat nola gehien borobildu duena nik espero dudana Maruseitatik edo iritsi nahi dudan tokira honekin, ezakit. Berdinatzen dateke, nahi torran. Agian, hautatu kanta bat, Zuen, nahi torran, edo zuek sortutakoetan edo zuen showetan ibiltzen duzuen zerbait. Baina, por lo que sea. Bai, bat aukeratzeko. Ni agian iritsi da eguna. Ni agian iritsi da eguna, eski guztokut kanta hori gainera nire kuadrian dago meme bat. Esa kanta orduan diote nahiko... Iritsi da. Bai, hasiko. Ba, nirea karamelo. Ai, karamelo. Abesti hori zen, un antes y un después taldean, uste dut.
Bai, eske sortu genuen koreografia bat, en plan zumba eta jendea, osea, eske, vamos. Bai. Pues nik uste eginten genuen remix bat Sorgina. Bai. Nik uste hori englobatzen duela asko, ez nola gure euskal kultura eta tempo dominikano adibidez. Eta gainera hori daramago egiten urte asko remix hori. Ba, nik uste dut, eski ezakit, Kompostelako Romesa uste dut, bai, porque da como muy top. Eta da, pues, proiektu bat, dela como oso berezia, eta ez dakit, hori, uste dut, ez dakit. Nola aukeratzen duzu showetako errepertorioa? Edo... Ez, broma bat da. Bai. Eta kostatzen, asko, en plan de, abesti hauek, baina hau ez da sartzen bestearekin, edo... Ez gero, imaginatzen dut showan ere aldatzen joaten aldirela, ez? Baina, imaginatzen dut lista bat edo zerbait egiten duzuela lehenagotik, ez? Bai, brainstorming. Horrela da, brainstorm. Brainstorm. Lluvia de ideas. Lluvia de ideas. Idei zerra. Abrakatz. Idei euria. Kanta bat aukeratzea erran dizuet, eta orain kontzertu bat aukeratzea eskatuko dizuet. Kontzertu bat, astu zaizkit. Ni San Ferminen. Ni San Ferminetan ez nuen disfrutatu. Izan zen, bukatu nuen eta izan zen. Ja. Pasatu da, zein dugu, eta ni geratzen naiz Mendillorri nuen azken. Ostri, egia da, ni baita, kendu San Ferminen. Gare egiten dut, oroitzen naiz, izan zen superberezia. Bai, posgarren urte burrena. Posagian, egin genuen. Bai. Ni Burlatan egin genuen ere izan zen. Bai, supertxuri. Ba, ni edo Mendillorrikoa izan zela oso berezia, edo Herripagainakoa. Eske izan zen kontzertua, como, sin más, baina izan zen nire lehen kontzertua, eta ezakit, oraitzen naiz kontzertu horretaz, como muy, ezakit, oso berezia. Entsaioekin konstanteak zaretela errango zenuketen? Desastre gara, ez. Bueno, a ver, showa baino lehen bai. Gero ja, soak ateratzen denean, ja ez saiatzen. Imaginatzen, talde guztiak bezala, errango dizuet, galdera egiten dudan guztietan, denak eratite. Zerbait prestatzen gaudenean, bai, gero zailago da igual elkartzea eta... Bai, aizke gainera askoz gara. Sortzi gara, eta ez gaude sortziak, inoiz. Gainera, Zani dago Madrilen ikasten, pasaden urtean Amaia baita ere, egon zen, orduan zaila da, baina, saiatzen gara, baina agian igual gaueko 10etan biltzen gara. Entsaioak jartzea dira burua uste total. Eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Galdera behin behar nizuen, baina nik buruan badek zein den. Zein da taldearen berezitasuna. Imaginatzen dut, hau ikusten da bilena, zuen irudiak ikusten egonen da, eta uste dut horrekin nahikoa izango dela. Baina, zein erango zenuke dela Maruxaken berezitasun bat? Travesti euskaldunak garela. Hori. Eta ikoniko. Eta nik uste ere garela libre eszenatokiaren gainean eta hori transmititzen da jendeari eta komoditatea. Eta mamarratxak gara. Hori da gure, nola da, gure lema, gure leloa, mamarratxak gara. Ez dakit 2019 garren urtetik onat momenturen batean izan duzuen egoeraren bat erran duzuela, sortu zen, izan du bere ibilbidea, baina ezin dugu jarraitu. Ez dakit egon daien erronka edo oztopo bat 2019 garren urtetik onat pandemiak enduta, imaginatzut pandemia hor tartean hartu zizuela, baina ez dakit. Pandemia bakarrik. Bai. Eski izan da denan derrepente ez dugula izan denborarik ez dut Zentzatzeko... Eskitzen zen pandemiatik atera, gora. Eta horrein gaude, igual... Ezin dugu. Aigatuko gara orain momentu gorenera, orduan izan da dena nola... Bale, bokatugu hau, beste show bat. Ez da egon denborarik, ez da... Baina, ez da... Ez oztopo ginen... Ez dira oztopoak egon.
Eta zein da Maruixaken asmo berriak? Lehenago atera da, show berriarekin zaudete. Bai. Ezakit hori den Maruixaken orain bertako asmo berria, hau mugitzea. Bai, momentuz, bai, oza. Bai. Osa, gauza da 40 minutu rocken jo genuenetik ireki zaizkigula ateak Euskal Herri guztitik deitu gaituzte eta gure asmoa da. Lehen bai jotzen genuela bakarrik edo ia bakarrik Nafarroan eta igual aurten bai aterako garela Nafarrotik. Bai, Arabatik ere deitu digute zerbait, Iparraldetik deitu. Eta Kataluniatik baita. Bai. Baina hori ez dago Itxita. Momentu batean planteratu duzue honetaz bizitzea? Egiten dituzen showetaz? Oso gogorra da, baina, bueno, ailegatzen bada momentua baldin badira eskasak ez diren baldintza batzuetan. Igual planteatu halko genuke, baina bestela ezin da. Nahi badugu egin horrelako gauza erraldoiak. Ja, eska hain erraldoi... Da diru kasi enpresa bat sortuko behar du. Eta gainera sortzi gara, sortzi soldata, sortzi... Diru pila bat, eta lau bost bolorekin hilabetean... A ber, adibidez, drag moduan bai... izan, oza... Bai daiteke... Bizi daiteke, baina gian formatu honekin... Zaila. Osa, talde batzuk bizitzen dira musikaz, así que ezakit. Bai. Gauza da, egotean elpik, eta kobrar asko. Alda, baina oraingo momentu honetan ezin dugu. Eta ezin da pentsatu. Hobi bat gustatzen zaigula. Bai, agian galduko du ere xarma, ezakit. Ya por obligación, qué pesadilla. Ez dakit, zuek talde bezala garrantzitsua ikusten duzuen taldeen arteko lankidetza. Ez dakit bertze talde batzuekin zerbaiten ozbaite sortu duzuen, ez dakit talde bezala garrantzitsua ikusten duzuen ere, ez dakit, bertze talde batzuekin harreman... Bai, daukagu. Bai ikusten dugula. Esan dudana, azkenean musika da bastante maskulinoa eta hola, eta oraintxe bertan Euskal Herriko estena bai daudela talde pila bat emakumekin dagoela, baina oraindik geratzen da nola arrasto pila bat de lo que hemos mamado de antes. Orduan, gu bai egiten dugula support a cualquier grupo, eske baldin badira auzokoak edo lo que sea, berdin zaigu, baina bai ikusten dugula Iruñean. Bueno, gure lagun hoberenak dira los de... ¿Cómo ditzen dira? Los... Ezagit, unos ritones. Baina beti nahi dute argazki bat gurekin, Ai, nola ditzen ziren, ez dugu ikusten nola support, nola egiten duten beste talde batzuekiko edo ezakit. Funciona todo como mucho por piñas, Iruñerrian. Bai, bueno, bai badugu harremana, Si harremana baino gero ezakit. Harremana debajo. Es que gainera... Harremana bai, minio, elkarlanak ez dituzue egiten. Ez zarete inoiz... Tapia eta Leturiarekin egin dugu grabaketa eta gero bai egin dugula zuzenekoetan gauzak beste talde batzuekin. Bueno, agua suasasarekin, egon ginen dantzatzen bakarrik. Ez que azkenean ez gara musika talde bat. Claro, ez zaila da egitea musika taldeekin zerbait. Baina, bueno, benetan baita, haiek dute tamien como fum. Osa, como muga bat gurekin. Ez dakit nola sartzen da. Hori, nahi gabe izan da, fijo, eta gainera eszenatokitik kanpo laguna gara, baina gero... Eszenatokitik gainean nabaritzen duzue badagola oztopo bat, ez? Edo a la hora de... Support, en plan... adibidez, beste talde bat aterako da abesti bat eta gut besti suportzen. Baina al revés ez. Bai. Kostatzen da, uste dut. Bai. Kostatzen da asko.
Mezu bat bidaltzea eskatuko dizuet, nahi baldin baduzue noski. Hau ikusten dagoen norbaiti etxean, ordenadoraren aurrean. Hau ikusten baldin badago eta ez dakit, sentitzen baldin badu berak ere horrelako zerbait egin nahi duela, ez dakit zen mezu bialiko Egitea. Bai, kostatzen dela hasieran, baina hasten zarenean ja no paras. Eta gero, laguntza bar baldin baduzue, eskatzi gure Instagramera, edo ezakit, ez pentsatu, nondik hasi, azkenean, ez dakit, igual aurten bai egongo garela estenatoki totxoetan, baina gero jeitxiko gara... Eta nos tomamos una caña, en plan... Gustatzen zaigu pila, hori, en plan... Unas peladas. La de barrio, Lo mejor del bolo es el pote de luego. Beraz, lotxik ez izatea eta zuen gana hurbiltzea, ez? Eta zuekin hitz egitea eta barruan sentitzen duen hori. Eta kontuz, Diana la marranarekin, txapa bat dela, como te arrape. No te suelta. Bueno, ez dakit hor geratu den zerbait erran nahi duzuen, ez dakit mezuren bat bidali nahi duzuen edo zerbait geratu zaizuen hor erraterik? Ez dakit hori, animatzea mundu guztiak txosnetako azkenean gure lekua uste duguna dena horren mugimendu hori, gizonezkoa den espazio hori suntzitzera, egitera espazio seguruak denontzat eta hori pixkat evoluzionatzera 2022 urtean gaudela eta hori. Hori, bai. Eta Ventosa la baldosa. Eskerrak eman dizkizuet egun bat elkartzagatik eta hemen gurekin egoteagatik. Zuei. Somos mamarrachas, somos lo que te gusta. Somos mariquitas, somos travestonas. Si quieres liberarte, vete con nosotras. Oye, marica, ¿te insultaban en el cole? No te pongas triste porque ahora tú les pones. Si juegas al fútbol te llaman marimacho. A esos gilipollas no les hagas puto caso. Caso. Rita la perrita, Diana la marrana. Nos llaman maruchas, somos mamarrachas. Cuando pintamos o rompemos los esquemas, en Mendillorri todo el mundo se libera. Mila eta mila koloretako bizitzak, atera dizkigute irribarreak eta hitzak. Zuk ezaten zen izkigun gauza bortitzak, emar zizkiguten gure armairuetako giltzak. Tú que estás hasta el coño del trabajo, baila con nosotros, ven perrea hasta abajo. Si ahora viene un facha y te discrimina, cañonazo de confeti, más kilos de purpurina. Rita la perrita, Diana la marrana, nos llaman maruchas, somos mamarrachas. Cuando pintamos o rompemos los esquemas, en Mendillorri todo el mundo se libera. Nuestra intención es que seas lo que seas, pues nadie te critique porque guarde tu bragueta. Chicas con pene, chicos con vulva, una realidad que nadie te discuta. Hay autobuses que son anaranjados, préndeles fuego, nosotras te dejamos. Con tu sabilza, paiseta y lisa, suben sotanas, pinta y gavilza. Rita la perrita, Diana la marrana, nos llaman maruchas, somos mamarrachas. Cuando pintamos o rompemos los esquemas, en Mendillorri todo el mundo se libera. Hartzen dute brotxa, unikornia pauerre mugitzen du txotxa. Ai marrana,
orina bota. Rita la perrita, Diana la marrana, nos llaman maizas, somos mamarrachas. Cuando gritamos o rompemos los esquemas, en Mendillorri todo el mundo se libera. Purpurina hasta en la encía, prótesis. Marusa, travesti DJ Soul. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.